Ongi etorri Adin Berri saiora. Adin Berri Gipuzkoako Foru Aldundia zahartze osasuntsu eta aktiboa bermatzeko bultzatzen ari den estrategia da. Helburu horrekin bat egiten du telebista saio honek eta adinekoen ongizate fisiko eta emozionala hobetzeko ariketa fisikoa, garuneko entrenamenduak eta meditazio mindfulnessa egiten ditugu saio honetan. Hori guztia saio bakar batean. Ederra ezta? Goazen ba, hastera! Egunon danoi, egunon zurine, zelanez, hemen gatoz beste egun bat kirolaitxeko asmo horrekin, gaurko honetan errestintzi lana, eta ez dugu biko elementurik. Gaur gorputzaz, nahi badauki aulki bat, edo eta orman engau laguntza bezala, baina ez dugu bir besterik, hau basuek ongitorri dan hori. Bueno, azte aguz, behitxik eta gora hasikoa berotzen, betiko lez, dano batera, esku mokorrin jarri, hainka bat atzin, astiro, bizkarra beti zuzen, venga, bestera. Hainkak batu, eskumin laguntzen, zuzen, bat, bi, hiru, lau. Bost, pita bi. Bat, bi erdire, bat, bi, hor. Bat, bi, bi azkenak, bat, bi oso ondo. Borobiltzen, bat zabaldu, bi, hiru, lau. Bost, atzera, bat, bi, hiru, lau, bost. Oso ondo, askatu hor apur bat, hainkak zabaldu, gora, bizti beti zuzen, bat, bi, hiru, lau, bost, sei, astiro, sortzi, behatzi, hamar, sorbaldak, botzetik, bat, bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi, sortzi, behatzi. Hamar, bestera, bat, bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi, sortzi, behatzi. Hamar, bisa batea, bat, bi, hiru, lau, bost, atzera. Bat, bi, hiru, lau, bost. Oso ondo, ukandukin, bat luze, bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi, sortzi, behatzi. Amarraskana, guazen, bat, bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi, sortzi, bederatzi, hamar. Esku mokorrera, astiro, behitxik hasi, bat, gora, bi, hiru, lau, bost. Eskerreta eskuma, eskerretik hasi, bat, bi, oso ondo, hiru, lau, bost. Venga, hasikoa berotzen, ariketa danak egingot, 10-12 errepikapen, eta bakotxa izartuko tzat, ariketa bat. Tarteko ariketa izango da hau, eskerra, eskuma, erdira eta erdira, aurrera eze, albora, edota, bisak batera zabaldu eta sarratu. Da hor, hau izango da gure deskantzu aktibo hori, bai? Edota holan, o saltoka, bai? Aurreko egunien etxen gendun zuzen, edota korrikan. Eta gaurrengo zabaltzen, edota bisak batera. Bale? Lehenengo ariketa, suabe, pauso bat aurreratu, esku mokorrin, apurtxu bat baja, bat gora. Pauso bat aurreratu, apur bat laguntzakin, eta gora. Guztia baina alda, aurkixaz lagundute. Aurrera, da gora. 10 errepikapen, eta hor sartuko gara. Bale? Gertu, venga, guazen danok, astiro, horpo bat, eta gora. Pausu zabal bat, bizkarra zuzen, bi, guazen. Hiru, zabaldu, bizkarra zuzen, lau. Astiro. Bost, oso ondo, beste lan hemen. Sei. Bizkarra zuzen, sorbalda geldik. Zazpi. Sortzi. Behatzi. 10 eta azkena. Oso ondo. Kasu hontan, guazen. Ba, hor, jarraitzu hor, 10 segundo.
Ezin bada 10 segundo hor, pausoka, 2, 1, oso ondo. Nahi bada laguntzakin, bikisekin edo horman. 1, eutzi hor, 2, 3, eta beste lan libre. 5, punta kanpora, 6, 7, 8, 9, gora arte, 10, 11, 12. Berriz, 10 segundo. Ba, hor, da zabaldu. Hori da. Arnasketa mantenduz. 3, 2, 1, oso ondo. Kasu hontan, hainkak bateratu, mokorrakin parera, da ingot hemendik, eserialdi erdi bat, bera artez erdi bat, eta eraberin bezuk luzatu. Hor, eta gora. Eutzi hor, eta gora. Hainkak mokorran parin, eserialdi erdi bat, eta gora. Kasu hontan, edota libre o laguntzakin. Aulki batei kolpe, lagundu eta gora. Kolpe, lagundu eta gora. Behin hauazen, 1, gora, 2, gora, bizkarra zuzen, 3, hauazen, 4, eutzi, 5, eutzi, 6, 7, hau basuek, 8, 9, 10. Kasu hontan, 10 segundotan, eta ni ahaleginduko na, ezin bada, hor, zabaldu, zabaldu, erdira eta erdira. 5 segundo, zabaldu, zabaldu, oso ondo. Hurrengo ariketa, hainkak zabaldu, horpuk, kasu hontan, nire sorbaldan parera, puntak apur bat kanporantz. Hortik, eserialdi erdi bat, eskuk, telebista irakutzi, 1, berriz buelta, 2, eutzi hor, 3, 4, astiro, 5, eutzi bizkarra zuzen, 6, 7, 8, bi azkenak, 1, 2, oso ondo, jarraitzen dut, 1, 2, 3, 4, 5, 6, venga, guazen 10 segundo di. 3, 2, 1, oso ondo, hurrengo ariketa, ardatzetik urten eta zabaldu. Ardatzetik urten, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, horpu gora beti, 8, 9, 10, 11, 12, jarraitzu berriz, guazen saltu keitzen, edota 1, 2, 6 hor 10 segundotan. Venga, 5 segundo geixa, segi hor, 3, 2, 1, eta keldik. Guazen lehenengo ariketara berriz, gertu, hainka bat zuzen, bizkarra mantendu, 1. Hainka bat zuzen, bizkarra mantentzen, 2. Guazen hor, 3, 4. Bizkarra zuzen, 5. Hau basuek, 6. Bizkarra zuzen eutzi, hop, azkena. Oso ondo, guazen, zabaltzen, 10 segundotan. Gogoratu ezin bada, pauso bat eta pauso bat. Venga, 5 segundo geixa, 5, 4, 3, 2, 1. Oso ondo, guazen bikixakin, 12 errepikapen, horpuk alkarrikutzen, punta kanporantz, 1, gora arte, 2, gora, 3, gora arte, 4, gora, 5, eutzi, 6, 7 hor, 8, 9, 10, bi azkenak, 1, 2, hau basuek 10 segundo, zabaldu, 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 2,
Segi hor. Albora, albora, erdira eta erdira. Hau pasuek, bat, bi, erdira eta erdira. Hiru azkenak, bat, bi, hiru. Oso ondo, hurrengo ariketa, eserialdi erdi bat, hainkak parera jarri, hortik eta gora. Nahi bada laguntzakin. Mai, aulki, eta gora. Oazen, bat, gora, bi, gora, hiru, gora, lau, besuk beti paralelo lurraz, bost, gora, sei, gora, zazpi, hau pasuek, zortzi, bi azkenak, bat, gora, bi, eta berriz, zabaldu, zabaldu, erdira, erdira. Segi hor, bat, bi, bat, bi, bat, bi, enga guazen, bost azkenak, lau, hiru, bi, bat, oso ondo, on bai, on zabaldu, hainkak zabaldu, punta beti kanporantz, horpuk nire sorbaldan parera, eserialdi erdi bat, eskuk telebistara begire eta bat, bi, eutzi hor, hiru, guazen, lau, bost, gorarte, sei, luzatu alba da, ezin bada, zazpi, ezin bada, zortzi, da alba da, behatzi, hamar, venga, bi azkenak, bat, bi, da on, guazen, zabaldu, venga, 10 segundo, eutzi hor, hau pasuek, hiru, bi, bat, oso ondo, ongo goratu, rotazioi oso bat, gurutzatu eta horpo hori beti gora. Niaz batera horpo hori beti, sorbalda gurutzatu eta neuaz, bale? Ardatzin jarri, bat, luze erdira eta bi, hiru, lau, bazen, bost, sei, makurtu, zortzi, behatzi, hamar, guazen hor, bat, bi, oso ondo, hau pasuek, azkanengo 10 segundo, guazen, hori da, eutzi, arnazketa zaindu, bost, lau, hiru, bi, bat, oso ondo, hau pasuek, urtra batean gau, bi itzuli indau, itzuli bat falta da. Gaurko entrenamentua amaitzeko, venga, ultra bat, dano batera. Gogoratu eta esan, ure beti eskure, eta bero hauekin geixa. Venga, 3. itzuli hau, lehengo modun hasiko naz, ardatzetik urten, bizkarra zuzen, pauso bat luze, hortik, bizkarra zuzen, bat. Venga, guazen. Bi, hiru, astiro, astiro. Lau, gogoratu hau beti laguntzakin aldaen. Bost, sei, oso ondo, eutzita. Zazpi, heldu, zortzi, heldu, behatzi, guazen hor, 10, venga, bi azkenak, 12, bat, bi, hau pasuek, guazen, bat, bi, hiru, lau, segi hor, bat, bi, erdira eta erdira, bat, bi, erdira eta erdira, bi azkenak, bat, bi, oso ondo, gogoratu, ariketa hori edota saltoka, bi sakondo, horpuk alkarrik utzen jarri, punta kanporant, esku mokorrera, guazen, bat, bi, hiru, lau, bost, hau pasuek, sei, zazpi, zortzi, behatzi, 10, bi azkenak, bat, bi, jarraian 10 segundotan, guazen, hori da. Ben, hau pasuek, arnasketa zainduz,
Bat, bi, hiru, da azkena. Venga, guazen. Ardatzera, oso zuzen, ardatzetik urten eta bat, eutzi, bi, gora, hiru, gora, lau, hor, bost, gora, sei, gora, hau pasuek, zazpi, gora, zortzi, gora, behatzi, gora, hamar, gora, bi geixa, bat, gora, bi, eta on, guazen, zabaldu, zabaldu, erdira eta erdira, 10 segundo, zabaldu, zabaldu, erdira eta erdira, hor, hiru azkenak, bat, bi, hiru, hau pasuek, on bai, zabaldu, horpuk nire sorbaldan parera, puntak beti kanpora, eserialdi erdi bat, eskuk erakutzi, guazen, bat, bi gogoratu ezin bada, hiru aldan lekora, lau da alba da, bost, sei, zazpi, zortzi, behatzi, hamar, bi azkenak, bat, bi, guazen saltoka, 10 segundo, bat, hor, venga, 10 di, eutzi, hau pasuek, hiru, bi, bat, oso ondo, azken ariketa, ardatzetik urten, gogoratu beti, giro txiki hori, gertu, guazen, bat, bi, hiru, lau, bost, sei, guazen hor, zazpi, zortzi, behatzi, hamar, hamaika, hamabi eta azkena, oso ondo, venga, 10 azkanak, bat, zabaldu, bi, hiru, lau, bost, sei, bi azkenak, bat, bi, eta hau pasuek benetan, amaitxute hirugarren bloke hau, ultrago bat, venga, dano batera ultrago bat, eta luzatzen hasikoaz, ariketa horrek etxen, astiro, astiro. Venga, guazen dano batera, esku jarri hor, gorantz. Hartu lasai, bota berantz. Astiro, astiro, guazen atzetik. Hartu arnasa, aldatuz. Venga, gurutzatu. Ba. Biribildu ondo. Hartu arnasi eta gora. Venga, bazen ostabe, astiro. Gora berriz. Oso ondo. Venga, lodixe aurrin, kolpeta, bizkarra zuzen. Venga, aldatu. Venga, askatzen dotor, zabaldu hainkak, esku mokorrin, da mokorretik. Gora arte, hartu arnasi hor eta... Venga, aldatu bestera, gora. Hartu arnasi hor eta... Segi luzatzen, oso ondo askatu. Venga, hainkak, laguntzak nahi bada, lagundu. Kolpe behian, bizkarrakin zuzen, hainkak parera, utzi hor. Venga, hartu arnasa, bizkarra zuzen. Beti hainkak parera, hemenez, beti parera. Venga, askatu, gurutzatu hor, behixak berantz behire, bizkarra zuzen. Hartu arnasa gorantz, gurutzatu, ba.
Venga, bi arnasketa, hainkak batute, batu hainkak tope, guazen, hartu arnasa, segi hartzen eutzi, fuerte bera, astiro gora, segi hartzen eutzi, ba, astiro gora, hau pasuek, urren arte, surinaz da ganeaz jarraitzen dugu, agur. Kaixo berriz ere, ariketa fisikoa egin ondoren garuna jarriko dugu martxan. Garuneko ariketak egingo ditugu. Osasun kognitiboa landuko dugu anerekin, Zita Alzheimerreko neurobiologoarekin. Kaixo eta ongi etorri. Garuna entrenatzeko Exercita programako ariketak egingo ditugu. Exercita 60 urtetik gorakoen funtzio kognitiboak lantzeko ariketa bilduma da. Eta maila desberdinetako ariketak biltzen ditu, pertsona bakoitzaren beharrei egokitzeko. Hori lantzeko, elkarrekin bi ariketa egingo ditugu. Lehenengo egiteko, papera eta arkatza beharko ditugu. Bai? Goazen hastera. Lehen ariketa honen izena B letra da. Ariketa honetan, hiztegia eta hitzak aurkitzeko arintasuna eta estrategiak landuko ditugu. Eta gogoan izan, papera eta arkatza beharko ditugula. Begira, milaka hitz ezagutzen ditugun arren, normalean horietako batzuk baino ez ditugu erabiltzen eguneroko elkarrizketetan. Batzuk hortaz, asko erabiltzen ditugu. Beste batzuk ordea, gutxiago. Horiek gogoratzeko, gure hiztegia lantzea eta aktibatzea garrantzitsua da. Eta horixe egingo dugu orain. Denbora mugatu batean, 30 segunduetan, B-hizkiarekin hasten diren ahalik eta hitz gehien esaten saiatuko gara. Esaten duzuen hitz bakoitzeko marratxo bat egin paperean. Adibidez, B letrarekin, baloia, babarruna, belarria, bai? Hitzak gogoratzeko estrategia bat gomendatzen dizuet. B-hizkiarekin kombinazio desberdinak probatu. Barekin adibidez, berekin, birekin, bai? Prest? Az gaitezen ba. Ea 30 segundotan B-hizkiarekin zenbat hitz okurritzen zaizkizuen. Zer moduz moldatu zarete? Zenbat hitz kontatu dituzue? Dirudiena baino zailagoa da, ezta? Dena den badakizue. Entrenatzen hobetzen dela. Goazen bigarren ariketarekin. Oroimen semantikoa da ariketa honen izena, eta hain zuzen horixe landuko dugu. Badakizue zer den hori? Gure bizitzan zehar, gai ezberdinen inguruan biltzen joan garen informazioa da. Urteekin aberasten eta zabaltzen den biltegi modukoa da, eta horrek laguntzen digu gauza jakinak testu inguratzen. Adibidez, txakur bat ikustean badakigu animalia bat dela, askorentzat etxekoa, zaunka egiten duela. Orain egingo dugun ariketa honetan animalia desberdinak erakutsiko dizkizuegu, eta horiek beren bizitoki ohikoenarekin lotzen saiatuko gara. Tartetxo bat utziko dizuet horretarako, bai? Euskal Herrikoekin hasiko gara. Hauek ziurrenik kokatzeko errezenak egingo zaizkigu. Arranoa, saia, katagorria eta basurdea. Horiek Euskal Herrikoak. Jarrai dezagun Australiarekin. Kanguroa, ornitorrinkoa, koala eta emua. Eta Afrikan, agian Asia eta Afrikaren artean zalantza gehiago sortu zaizkizu, ezta? Lehoiak, jirafa, txinpanzea eta hipopotamoa. Eta bukatzeko goazen Afrikatik Asiara. Asian zein animalia topatu dituzue? Tigrea,
orangutana, indiar errinozeroa eta nagia. Lau horiek, bai, ezagutzen altzen dituzten animalia guztiak, batzuk agian ezagunagoak egingo zitzaizkizuen, ezta? Beti diogun moduan, horregaitik ez arduratu. Gauza berriak ikasten joango gara saio honetan, pixkanaka. Eta honela, gure oroimen semantikoa loditzen joango gara, bere zakua handitzen joango gara. Etxean ere ikasten eta entrenatzen jarraitu dezazuen, etxean egiteko ariketa bat proposatuko dizuet. Oroimen autobiografikoa da etxerako proposatzen dizuegun ariketa. Adinean aurrera goazela, gauza berriak ikasteko gaitasuna zertxobait galtzen joan gaitezkeen arren, gure memorian hiltzatuta geratzen dira iraganeko oroitzapenak. Horietara joko dugu etxerako lan honetan. Eta 20 eta 30 urte zenituzteneko bizipenen inguruan idaztera animatzen zaituztegu. Garai horretan ezinbesteko bizi aldaketa gertatzen dira. Lana eta bizilekua egonkortu, bikotea aurkitu. Nola bizi izan zenituen zuk aldaketa hauek? Baina hori saioa bukatzen denerako. Oraindik meditatzea falta da. Hortaz, zurinerekin uzten zaituztet. Kaixo berriz ere, gaurkoan gorputza ez ezik, garuna ere martxan jarri dugu dagoeneko. Eta saioa biribiltzeko orain meditazio mindfulnessa egingo dugu. Horretarako, aulki bat, banku bat edo esterila bat beharko duzu. Eser zaitez, bizkarra tente duzula, inongo tentsiorik gabe eta oinarri sendo bat ezarri, oinak eta ipurdien artean triangelu bat eginez. Eta gogoan izan, desiorik baduzu, jar zaitez, eroso. Astera goaz! Meditazioaren unean barneratzen gara orain, arreta kontzientearen espazioan. Eseri eroso, bizkarra zuzen, duintasunez eusten zeure buruari. Jarraian, begiak itxi eta hurrengo minutuetan ez mugitzeko agindua emango diozu zeure buruari. Lasaitasunak eta erlaxazioak betetzen dute zure gorputza eta baita zeure burua ere. Atsedena eta intimitatea sentitzen dituzu. Praktikarekin errazago egingo zaizu arreta arnasketara eramatea. Gozatu arnas prozesuan murgiltzeak ematen dizun sentsazio atsegin hori. Arnasa hartzen, botatzen. Hartzen, botatzen. Hartzen, botatzen. Arnasa botatzen duzun bakoitzean, joan askatzen gorputzeko tentsioak. Egin ezazu bat, zure arnasketa prozesu naturalarekin. Zure burua beste pentsamendu batzuetara joaten denean, gorputzaren zati bat tenkatu egiten da. Askatu gorputzaren tentsioa
Eta ikusiko duzu, pentsamendua ere askatzen dela. Hurrengo pentsamenduren bat sortzean, ohartu zaitez zure buruak zer nolako indarraz heltzen dion. Eta askatu tentsioa. Gorputzaren tentsioa askatzen baduzu, pentsamendua desagertu egiten da. Eta zure burua arnasketa prozesura bueltatuko da. Modu naturalean. Arnasa hartzen, botatzen. Hartzen, botatzen. Zure burua behin eta berriz arituko da pentsamenduak sortzen. Kontura zaitez horretaz. Konturatu, besterik ez. Kexatu gabe, haserretu gabe, erreakzionatu gabe. Konturatzen zarenean, tentsioa askatu egingo da, eta arnasketara bueltatuko da zure burua. Hartzen, botatzen. Hartzen, botatzen. Arnasa botatzen amaitzen duzunean, sentitu gorputz osoa. Eserita, erlaxatuta. Une txiki horretan, arnasa botatzean, bukaerako huts unean. Sentitu eserita.
gorputza geroz eta erosoago sentitzen da. Arnasa hartzen, botatzen, eserita. Zure buruak eta gorputzak gero eta denbora gehiago hartzen dute atsedena arnasketaren jarioan. Arnasa hartzen, botatzen, eserita. Praktika ezazu, astean zehar, egunean zehar, hainbat aldiz, minutu batzuk bakoitzean. Orain, begiak ireki eta hasi poliki gorputza mugitzen. Zer moduz sentitzen zarete? Gustora ezta? Lasaitasun honekin agurtzen zaituztet, baina joan aurretik kontuan izan garuna entrenatzeko ariketa bat proposatu dizuela Anek. 20 eta 30 urte zenituzteneko bizipenen inguruan idaztea. Etxeko lan horrekin agurtzen zaituztet, hurrengo adin berri saiora arte. Eskerrik asko!